Gaurko protagonistak egutegiko egunak izango dira, baina ez edozein egun bereziak. Adibidez, nire lagun batek, otsailaren 29an egiten ditu urteak bai, 4 urtetik behin, oso gazte dagoen dira. Beste egun berezi bat, maiatzaren 31. Eta maiatzaren 31an zer gertatzen den? Oaintxe esango dizuet, bani joa beste baten bila. 0 de enero, baina tamalez ez dator egutegian. Gaurko protagonistak egutegiko egunak, eta baitare Izaro. Izaro, abeslaria. Kaixo lagunak, eguerdion, eta Izaro, ongi etorri, zer moduz? Aupa, oso ondo, eta zue? Oso ondo, gu ezin hobe, eta zue mene onda, oaindik eta hobeto. Bueno, maiatzako 31, zer topatuko egun berezi horretan, zer dakau? Jo, ba, izango da gure 0 de enero girako agurre. Agurra? Agurra, Euskal Herriko azkena izango da. Euskal Herriko azkena, eta zer topatuko du bertan, oso berezi izango ez da? Oso berezi izango da, niretzako oso unkigarri izango da, egongo die gauza polit desente, gauza diferente asko, giriakin konparaute, eta sorpresa batzuk du, bai? Una, irrikitan gaude egun hori iristeko, eta bueno, topera zabiltza. Topera. Zenbat hiri, zenbat herrialde, zenbat jende zure aurrian, nola eraman dezu hau? Ba oso gustora erundot, Bai, aurreko jiri izen zan niretzat askoz aldapatxu hau bat, abetu hau dala mendixe eta beste zela limoiek, baina oingu ez super gustora, kriston pilo gozatu. Baixean neurri jartzen pixo dira. Bai, eta pena hartukote, oza, dekot maiatzako eta maikarako pena hundixe dekot, baina gauzak amaitu bidu. Eukiko zu beste zerbait esku hartian zuke bai, ezta? Bai, baina denporakin, Denporakin? Bai. Vale. Bueno, zukalden aurreko netorri zinean, hemen guzti biliginan, gaur gozo gintzai emango jau, erroskila batzuk eta donuz beretzi batzuk ingo ditugu, eta aldi berian, 31an segertatukoan itxeingo deu, eta gauza askoz gehiore bai. Adi lagunak. Bueno, lagunak eta Izaro, garatuko izuet pausuz pausu, nundik noa ibiliko behan, erroskila hau egiteko garaien eta donutz hauek. Hemen dakau orea prestatzeko erroskilana. Hemen dakau esne gaina, azukrokin nastuko deu, gero arrautzakin, limoian birrindura botako jau, pixka prestatuko deu orea, eta botako jau legamia eta irina. Orea utziko deu reposuan, eta gero ingoitugu bolatxuak, zulotxuain, oliotan prejitu, eta hoi gutxi balitz, azukre eta kanelatik pasako ditugu, aberazteko, bale? Eta gero ingoitugu donutz batzuk, baina donutz berezi batzuk ingoitugu. Zeratik, donutzak normalen egiten da ore bat, dala Berlinan ore bat bezalakua, brioche aberaztu bat esango genuke, eta iten da fermentatu eta gero prejitu. Baina gaur ingoitugu banana bread batzuk bezala. Eta ingoituguna da hemen, platanuak txikituko ditugu, azukriakin, jogurra botako jo, bertan arrautzak, arrotuko deu, hor gurina urtuta botako deu, dena nastuta kaunean, irinak botako izkio, irina, kakaua eta legamia. Eta ingo deu moldetan jarri. Prejitu berren moldetan jarriko deu, eta labian ingoitugu. Labetik ateatzitugu nian, ostuten utziko ditugu, eta txokolatetik pasako ditugu. Pixka gehiago berazteko. Venga, hau esan da, lanian jarri bihar gera. Eta lanian jartzeko, behitu, ni hasiko naiz, erroskilian horiakin, eta zu hasiko zea, donutzanakin. Donutzan egiteko, enbiar dezuna da, behitu, bi platano hauek zuritu, bertara gota, eta aurrena pixka zanpatu. Eta ja, puretxo bat iten deunean, orduan jungo gara gainuntzeko zagaia botatzen. Bale? Venga, hoi zure kontu, eta nik esan deten bezala, emango jot, erroskilan oreai. Eta aldi berian mingaina eman berdio, bale? Bueno, kontatu.
Ai, ai, ai. Beti puri-purian ibiltze zea. Ai, ai, ai. Oentxe maiatzako 31, zer dator, zehazki, zer topatuko dugu? Jo, behitu, nahi gendun zeo zer berezi xein bukatzeko 0 de enero, zeniretzako izen da oso bira berezi bat. Bai. Eta erabaki gendun beken egie. Guretzako zeo zer diferenti esan, ja... Zer bai txikitxu aitearren, ez da? Jo, ez, ni... Berez, ni antzoki barruko hauan az geixa, hain leku ondixetakue baino, baina antzoki geixenak egin dugu zenez, eta kursalabe aurten, claro, lau bider jo dugunez, basaten genuen, zer aldotzegu eskaini publikoa ipixkat ezberdin ez da, eta erabaki gendun, holan ez da, zanpatuko. Bai, nama zu barruan sartu, eta ja barruan bale, barruan zanpatu. Bueno, zu moldatze zean bezala, Ez da gipazertan errazagoa. Bueno, bai, horri merezu behian kontra beren, bastarran kontra. Bastarran kontra. Bai. Venga, bale. Eta entablan zanpatu eta gero sartu, Bai, moldatu aldezun moduan. Bueno, eta orduen erabaki gendun, zio zerreiki berezixe, bai, guretzako bai, lantaldiantzako bai, zeizen da urte oso politu bat, ja gure familia, lantalde familia, bastakit asko solidotu da, superposi gauz, eta nahi gendun egin zeo zer, guretzako bai, ez? Eta orduan, gonbidatu pila bat dauz, nire lagun handixek dienak, haurekin kantuek inditutenak, mendionan honetan barna, ja hasi da jeitxiera honekin nabil, ja mendiko jeitxiera horrekin, eta emozio nauten hau, Ze ona. Politia izango da, bai. Hori, basuola balin bazado, imaginatu beste guztino gala dauden, Eta zesan bihar nizun, bertan esan dezun bezala, kolaboratzaiek oso garrantzitsua dira zure ikuskizunetan, ez da? Bai. Zein topatuko dugu? Etorriko da. Nigo naz idazten, derrepente okurri du jatan, golpera gabonetako disko bat eiki, ez? Nire bandantzako, maitasunetik inspiraute. Eta gero, idatzen amenin gabonetako, hasi jatan gogu esartzen, nire lagunei kantak idazteko banaka. Orduan, lehengo idatzen otzen Valeria Castrori, dela kantautora bat Kanaria. Bai. Eta berari idatzen otzen Amigitako motu, eta gero berakin kantaune ban, eta gero idatzen otzen Olaia Zidarteri saldu genizun, eta berakin kantauna ban, gero Baiukakin Bebilinaz xorieri egin elkarrekin. Gogu emosten, nire laguna bezlarixekin eta musikarixekin jo gauzak egiteko. Eta orduen oin, sentitzena gauza piloa ditu guzela, eta suerti dauket gauza bakoitz hori perlatxo bat konsideratzen dik, eta perlen elkartze hori izango da beken. Ze ona. Bai. Piskat hartzen diot, betu, Pastelerok beti izaten gani pasteleritatik atorrela beti guk gure errezeta gorde, bestiakin ez konpartitu, hau neria da, nire erroskila, nire gaztatatan. Baina zukaldarik aldiz beste erabate intzuten hemen, ez da? 80. hamarkadan eta hemen zukaldari guztik elkartu zian, da azkenean fusioak aberastasuna egiteko, ez da? Eta ikusti zuek gaur egungo abeslarik eta hori asko emate jo zuela horri, ez da? Ez zebazte zuen bola baizik eta asko kolaboratze zuen artean, eta azkenean hori da aberastasuna eta ez aberastasuna karrikan baizik eta gauza eharra, ez da? Zuen gauza konpartitzia, elkarrekin holtza gainen ikustia eta gu publikontzako egia esan kistona da. Kistona da hor artista mordo bat ikustia, ez da? Bai, eta ez da errezazen normalien proiektuek igual, banda proiektuek dienak igual ez hainbeste, bueno, ez dakit. Baina normalien proiektu musikalak nahiz eta elkarrekin gauzen denbora asko, nahiko bakartixek die. Eta alizetie jendeakin elkarra banatu zelan sentitzen zaren, eta ez, pixkat, bebai lagundu, egixe da, askotan lehuen entzuna ben artista bat, kantautore bat, kantabriaku esate bala industria musikala zer dan, ez da berak esate bala hitz egiten danien industria musikalari buruz berak esaten dau, zer da baina hori, gu gara extelak egiten. Eta pixkat tal cual, bai, nik ikusteot, Euskal Herri mailan zemat esfortzu egin dabien artistak proiektu aurrera ateratzeko, egoteko, gauza interesantiek mai gainien, gauza ezberdinek, eta alizeti hori elkarri lagundu, ze gauza pilo bat egin bidie estierak bakarrik artistiko. Eta elkarri lagundu horrekin, eta gero elkarrekin abestu bada opari bat. Eta elkarren lan ape pixkat atara plazara, gauza interesgarri asko daukeguz Euskal Herrixen, eta nik uste jun bidala kontzientzia hori garatu behar dugule gauza txikisek ikustera jun, deskubritzera bebai jun, bai, zarrerako baindu. Euskal Herritik, baina Kanaria raipatu ezu, baina Galiziko... Bai, Baiuka. Horrekin deharra indezu, eta gaine hor musika, bai tradizionalare, guaingo musikakin elkartu dezu, Hori zen zan, zoragarrixe, elkartu ginen Bogotan. Normalien berak beti jendau folkloreko kantu zarretara jo, normalien berak Galiziko folklorera joten dau, baina nahi gendun zuzer elkarrekin egin, da ibili ginen topatzen aber zer algendun ekarri Euskal Herritik. Eta xorieri mintzo zen da kantu bat, zoragarrixe ibili ginena, nire pianistetanik kantuek topatzen, eta heldu ginen horra, eta esan gendun, hau izan alda, super ideala. Eta pixkat ritmos aldatute Baiukakin, orekate izan txalapartekin, eta
beste kolore bat hartu dau, baina nietzako mezue gaur egun be oso interesgarri da, zenik bai sentitze otoin gauzela fase baten lar banatute naturatik. Asfaltuen bizi garela, eta uste horregaitik gabizela usteltzen. Pixkanaka usteltzen ez da? Bai, ez da, dudik gabe. Azkenian, esate, hiriburuan bizi basea, eta naturakin, hiriburuan ez. Eta gaina gaur egun bai, errisketan, askotan, nahi geha, esan dezuna, asfaltua, telefonua, pantailak, eta azkenian naturaltasuna juten, da esate zuen, bai, iaia usteltzen nahi, barrutikan, kanpotikan, baino gehiago, azkenian geho argazkiak eta politak atatzen ditugu, baino burua ustela, guantxe esan dezu egia. Hori esate gobitu, hiriburutan bizidian txakurretako 180 baino gehiago, binbiziak iniltzen dira. Ez que esatotzut. Zeratik, usaitu, dana, txixakin, bestiak, dana miaskatzen du, dana jaten du, eta beti daude hor hiriburuan murgilduta, eta ez dut, mekatxi lamar. Animali bat, belarra eta mendila, bihar du gehiago, ondartza eta ura bestela, ez da? Eta hainbeste zarata ez. Hainbeste zarata, hainbeste argi, ez da gaua iten, ez da? Hori, ez da gaua iten, oso raro da. Berez antinatura, baina? Dudik gabe. Bueno, hemen txe, nola zoaz horrekin? Ederto. Ni behitu ja erroskian orea nola dakaun, Hau ondo tertzen da, reposo txiki bat eukitzia, gero hobeto luzatu eta prejitzeko. Baino, hola dakau, eta ingo diotena da, gero geruza esateatzeko, zeatik nola usten badeu, aiziakin geruza esateatze zaio, eta gero ez da ondo gelditzen, lehortzen jutea. Ordu intendetena da nik, hemen plastiko txoa jartzen baiot, hemen txedakat, jarreko jot geruza txiki bat horrela, eta olatzaio bateako azalikan, eta ukiko dugu prest, gero luzatzeko. Horreire gainuntzeko osagaiak gerosio harriko eskilou, baina bitarten jungo geana da erreportai bat ikustea. Hemen gaur ringo ditugu erroskilak eta donutzak, baina Berlinak eta donutzak ikustea jungo gea, eta ikastea Basque Culinary Centerrea. Eta guantxe gatoz bueltan. Guardion Joseba, Edorta Salvador naiz, eta hemengo Basque Culinary Centerreko irakaslea naiz. Gaur, errezeta oso goxo bat prestatuko dizuet. Bueno, hemen Basque Culinary Centerren nun zientzia eta gastronomia bat egiten dutena, ni hemen irakasle bezala lan egiten dut, ni nekazal ingenieroa naiz, berez elikagaien industriatan ingenieroa naiz, elikaduraren teknologoa ere bai, eta hemen lehen gaiak nolakoak diren, nola sailkatzen diren, nola ikusten dira eta zen nolako naturaltasuna daukaten erakusten diet nire ikaslei. Eta beraz, beraiek izango dute eta jakin izango dute nola erreakzionatuko dute elikagaiak transformatzen edo bilakatzen ditugunean. Ere okina naiz eta beraz hemen Basque Culinary Centerreko klubean ematen diren masen, ogi, pizza eta opilgintzako ikastaro guztiak normalean nik ematen ditut. Bueno, orain pizka bat ezagutzen dauzuela, guazen errezeta egitera. Gaur donutek eta berlina batzuk prestatuko ditugu, eta ze hobe hauek zientzia nola kimikak azaltzen duen koizpen hau. Egin dugun orea, izan da indar irin on batekin, arraultzekin, eta gero badaukan bere trukoa. Donut eta berlinen masa honek badaukana izanen da kardamomoa. Oso aromatikoa da eta bada donuten zapore karakteristikoa. Gogoratu, masak eramaten duen gurina beti azkenean oreatu behar da. Hala eta guztiz ere, hor behin eginda eta glutena ongi garatuta egonda, egingo duguna da erreposotxo bat masa fermentatzeko. Eta fermentantu ondoren hemen daukagu. Orain honi molde batekin donut edo berlinaren forma emango diogu. Gero hori fermentatzen utziko dugu. Oso garrantzitsua da eta hemen dago sekretua. Orea oso ongi egin behar da eta glutena ongi garatu behar dugu. Behin ongi garatuta fermentatzen hasten denean, gluten horrek egingo duena izango da gaz guzti horiek erretenitu hor eta horrela puzten da.
Hemen dauzkagunak izan dira oraintxe bertan formaman diogunak. Ez da, badauzkagu fermentatu gabe. Baina hemen ja fermentatutak datauzkat. Hauek 2 ordu egon dira giro temperaturan pizkanaka puzten. Eta ikusten dugu zenolako airea sartu den. Eta honek emango dio da biguntasuna eta gozotasun asko ere gehiago. Frigituko dugu eta han ikusiko dugu nola egiten den magia hori. Orain ikusten duzuen bezala papera hau jarri egin dut, donuta ez ukitzeko, orain deformatuko delako. Eta ja, ikusten dugunean, buelta ematen diogu, eta ikusten dugu nola kolore aldatzen da Maillard erreakzioa azaltzen duelako. Eta beraz, hauek dira normalean gure ikaslei erakusten diegun erreakzioak, eta nola kimika eta zientziaren bidez azaltzen den. Bueno, eta ja badauzkagu guztiak prestatuta zertarako politak jartzeko. Zer egingo diogu betegarriak eta kanpotik jarriko dizkiogun produktu ezberdinak, frambuesa, tiramisu, kafe, glasa, eta hori da, hori nolabait esan da jantziko ditugula pixka bat. Gehiago gustatzen zaidana dan gure ikasleekin nolako harremana daukagun. Eta nola beraiek gu bezalako apasionatutak direnez, nola disfrutatzen duzen eta nola ikasten duten disiplina hau irakasten dugunean. Bueno, hemen dauzkagu gure donutak eta berlinak, eta hauek nola egiten diren ikasi nahi baldin baduzue, Basque Culinary Centerera etorri zaitez. Agur! Aupa edorta, gora sukaldaritzako irakaslek eta, egia osan, ze itxura, Ona. Mekatxila, mar. Hoi ainakoak inbiar ditugu, Bale, zaiatuko ga. Bezarka da handi bat eta jarraitu horrela erakusten eta goxatzen. Bueno, gurean jarraitzeko ingoituten da nik erroskila lehen da bizi bolatxok ingoitut, gero zulotxo ingoio, prejitu eta kanpora. Eta hemen inbiar desuna da, behitu guain. Jogurra sartu bihar diozu, gero azukre, eta gero arrautzak. Eta irabiatzeko emango izuten men eta hau osorik. Bai, bota, geurrengua eta geurrengua, txandaka. Haukenduko izut, eta hortik dena ondo harrapatzeko jogurra, tori mingantxo bat. Eta gero gurina behar deuna da urtu. Urtuta botako dio, baina ja guztia da kasunian sartuta, bale? Eta gurina urtutzeko, ingotena da hementxe jarri, eta mikroinuan sartuko dut. Bale, hau listo, hau borrela, eta hau hemen urtutzea. Bueno, Isaro, lehen esan dezu, kolaborazioak nindituzula, eta kolaborazio horietan, lehen esan dezu, zuk gogozen eukala, ez da? Zure lagunekin martxan jartzeko, baina nola da hori gogori euki, martxan jarri, behaiei deitu, kasuin daudanak garatzeko, ez da? Ba, nik Valeriari idatzen notzen amigitako motuz, egixe da ezagutu ginenetik, aukio gule feeling oso ona, eta gero sarritzen saiatu izen gara elkarri ikusten, etorri izen da Donostire eta egun batzuk pasatzera nirekin, eta oso harreman polite dekogu, oso gozue da berak idatzi bazen diskuen. Saiatu naz bai hauren artistikoki zer iradokitzen doztien hori sartzen kantuetan, ez? Eta berak dekoz gauza asko con cariño y con cuidado, orduan da como, pues eso, un cariñito como tú, dana hortik lotute, eta bera, karo, gentiek ezek isen, estatu mailan, bera Kanaria da, irla bateko eta nire izena irla bada. Eta orduen, oin esatuko garela bi irla. Eta holan txiki ibiliga, eta gara torri izan Donostire, eta Zestoara, grabatu gendun, super ondo pasau gendun, gero junginen Guadalajarara grabatzera bideoklipe, eta niretzako izen da abentura oso polit, karo, nik deitu notzen da zanotzen behiu kantu bat idatzi gotzut, ez teukezu kompromisorik, baina berez ez teukesentzu gehiagik zubarik. Eta duen entzuban asko guztu jakon, eta niretzako joalizetie pixkatie maitasun eskutitzek, baina musikatute. Eta hori danak zukin dituzu, zentzen nuen hori behitaz pentsatzen prestatu zenitula, ez da? Eta maitasunera baina ze topatuko dugu bertan letra horietan? Ba, adibidez, niretzako amigitako motuk badeuke momentu bat oso polite bukaeran dala mundu infinito hontan, ez da? Batzutan topatzen garenakin, eta batzukin bapatien dekogula link berezi bat, ez da? Bai, eta pixkat mistizismo horri, eta bera etortzie bekera kantatzera jo, niretzako superrunki garrixe da.
Ze Madrilen kantaute deko elkarrekin, baina sekul ez datorri ona kantatzera nirekin, eta orduan izango da oso polite beken. Bai, super ondo kantatzen da, oza, zoragarri da zuzenin entzuteko. Eta zure ere bai, inspiratu iteizu adibidez lagun batentzako abesti bateteko garaian, edo zergatik pentsatzen zuen hori inbiazten dula, gorputzak eskatzen zizun? Gorputzak eskatu. Bai, eskatu. Eta bueltak astan jataia buruen zeo zer, esan nahi dote dana, adibidez, olaiari datzin otzena, olaia ez naben ezagutzen aurretik lagun moduen ezagutzen naben, baina ez ginen lagunek. Valeriakin bai, baina olaiakin ez orduen, bai ezberdina izen zan, ze kantu idaztin eban nik nire gelan, eta nik nahi daben berakin gero bukatu idazten, ze oso ondo idazten da, asko gustatzen jata zelan komposatzen daben. Eta orduen, pixkal lotza eta intimidade punto hortatik, ez? Idatzi eta biali eta esan, haupa olaia, kantu bat idatzi atzut. Eta kantu hori idazten desunean, zu komposatu ya moldatzen desunean, adibidez, kolaboratzea horrekin, gero ikutu puntu bereziak ematen dizkiozu, adibidez, pixka moldatzen dezu bere aldea o bere, ez dakit, bere... Bai. Bio guztiz erki goteko, ez da? Pentsatzen dut ilusio eta zure profesionalidade danakin ingo zula txukuna egiteko, baina ez dakit, igual beste bat dator, eta bion artean, igual bukatzen dezu moldatzen, igual ez, hau ezin da ikutu, hola inbiar dezu. Lena nintzen nahiko hau ezin da ikutu. Oin guztiz fluktuatzen nabil, eta nahi xagot askoz, adibidez, olaiakin baneko oso argin, nahi nabala jun bere etxera, eta pixkat berakin amaitu beba ikanta, ze askoz ez gatazaren idazten da ben, orduen haber, basekon zeo zer bera bebai urtuzen jakona kantu horri, gehigarri moduen, eta gauza superinteresgarrixek atarazitun, Daniel kantu ez super zoragarri geratu da, grabatzera jun ginenien, izen zan super polite, konplizidade hori ondo ikusten dalako gero kamaran, eta nietzako bide bat eraikitzen da bizen artistei lagunduin bijakue. Ez bakarrik beraien gaitik, dinot, herri moduen norbere kultura gaitik bebai. Haure diela hori eraikitzen da bizenak, eta hori zainduin bidala, ikusin bidala, eta nietzako, olaiak dekon talentue, nahiot mundu guztizik ikusten nahiot. Eta zu, bituz talentuko jendeak inkuntatzen zea, zure alako xia zea, eta seguro aski eskara bat den zunean, beti baiezkoa jasotzen dezula. O ez dakit, badao baten bat esan dizula, mikatziz lamar, guandik ezin dut, edo badao baten bat igual gustatuko litzaizuna, eta guandik ez diozuna eskaera horin... Hori pila bat. Eskaera pendientiek pila bat. Eta eskaera, super zaila da, bebai, hau da gauz bat asko apresiatzen abilela, logistika aldetik, gauzak eskontzi oso zaila da. Orduan batzutan nahi oso zerrein norbaitekin, baina edo berak ezin dau, edo zuk ezin dozu, edo bi kontinentetan bizizarie, bakoitzadeko jira ezberdin bat, eta alda nien, batin ikustozu koinzidu aldozula bi personak, bum, horregatik baiuka eta bisok ezin gendu ninun koinzidu. Eta idatzen notzen, bime Bogotara gino izelako biok, eta zanotzen, hemendik ezin da pasau, ja, hementxe, bam. Bueno, eta orduan, bira oso berezi izangoa, no? Izaten nahi da, eta izangoa amaiera hau, ez da? Bai, eta batez ben, niretzako bira hontan izendana igual berezi izena, izenda, benetan, dantzaren artea alizetia inkorporatu guzti. Zegizea ni asko mobitzen azela boltzan, baina ez dut inoizein koreografia bat osotu, eta orduan jaiotz osakin ibilina zenetik koreografiak egiten, bekerako gabiz prestatzen gainera berrisek. Berrisek eta gehixau, eta izango da dantza aldetik bebai, dala niretzako espresio arte oso ederra, eta izango da dantza aldetik potente, beka, Bai. Vale, ona. Hombre, ez dugu nun gutxo espero. Ja martxane jarriken hau, eta bai, tope. Bueno, hemen, osagai guztia azkazu, arrautzak horrea bota organikoa, eta guain irinak bota behar dituzu horrea. Irinak botatzeko, beti komen izatea, iragatzita botatzea batzutan bakizu. Burrumitok egoten dira, o bolitak egoten da orduan. Hemen jartzen dezu, irurak bota, iragatzita berta bota, eta hoi gehoia mingainak inaztuko zudana, bale? Dale. Venga, hoi zure kontu, eta ni baitu, erroskilak egiten nahi naiz, aldiain bolatxuak, gero zulo sartu, eta iriki, edo beste modu bada hori bai, iten dezu txorixo bat iten dezu, eta txorixoa inostian, inbiar dezuna da, bi puntak elkartu, hola xedia, bi moduak, eta bueno, guain ingoitutena da pregitzen jarri, eta vuelta, bago, txerrik itxaraka. Bueno, eta egongo dia hor bira guztitan, eta bueno, bizitzan alde guztitan egoten dia momentu politenak, esain politenak, zin izan, politenak inaziko geha. Vale. Zin izan da bina honen momentu igarrenak. Hor igual iristeko daude.
Igual, espero batzuk ondio iristeko egotie. Baina niretzako benetan kutxunek izen die bira honetan lortu dugula nazioarteko biran banda osoa jutie. Eta ez bakarrik igual Iker Dabixok edo Garazi Iker da Irurok. Eta jungara bostok. Eta izen da niretzako super berezixe egotie, karo, egon gara Ostinen, Dallasen, Texasen. Egon gara New Yorken. Egon gara Islandian, egon gara, leku diferentietan, eta alizeti egun danok. Danok, ez da? Bai, eta elkarrekin gozaldu, elkarri gozari xein, eta danok alizeti esperientzia hori gozatu, konstiente izen da, dala saia, pasatzen da bizkune. Eta igual ez dala betiko, ez? Izen da oso guai bidaiatu alizeti bostok. Bai, hori azkerian aventura da, ez da? Alde bere ez da hemen jungo gea kontzertu baten batea, ez dakik gazteizea, ez dakik noa, eta junda, dakik guelta etxea. Baina hori azkenian aventura bat sortzen da, ez da? Bai. Eta aventura hortan, ze gauza pasadia, Ameriketan, ez dakik zoze, berezia gola, putzuan bezaldian. Gauza pila bat pasau jakuz berezisek. Adibidez bat, dala gauza bat nik inoiz ez nabena plantea hau, bertan ezagutu naban Grammy-etako jentie. Bai Grammy latinoak, bai Grammy estatu batuarrak. Eta nik inoiz ez dut plantea hau Grammy-etan apuntatzi ez da. Izena emotie bez. Eta han ezagutu nabanien jentie, bazijatan esaten 0 de enero asko guztu jakuela, kontzertu, ez dakiz zer da, mugituko dutela, ze igual badeko zela aukerak, eta nik izan dutzen baina zinien, apuntau behi. Eta orduen, bai... Apuntau bintzi zuen. Ez, ja pasaute zauen epie, baina hemendik aurrera, ate barri zabaltze jataz leku barriztara apuntatzeko. Osa, bakarrik ja... Imagina bezin duzuzen gauzak be, imaginatzen azteko, ez? Bai, eta gauza berriak gaini azkenian beti tigu, ez da? Eta gauza berriak ilusio berriak emateizkizu, eta gogo gehiago lanak iteko. Eta zen berdinan jarraitzen deunian, gogoiek itxaliten dira, ez da? Bai. Eta zoze berria atorrenian, gorputza gora etorte zaigu, eta goxatu iten dugu. Eta, zer moduz Ameriketako publikoa? Ederra. Bai. Ingeles ez bakazu kantaikan? Badaukeaz, baina ez nahitun kantau, behiu. Okurri du jatan, Baina, jun ginen da, egitxe da badaukiela gauza bat ona, bai estatu batuetan, bai Islandian, daukiela joera hundixe gauzak deskubritzera juteko. Ez dakixen ordan. A ver, nola deskubritzea, osea, zure letrak deskubritzea, osea, hizkuntza desbeina dialako, edo? Ez, artista, ez duzu zagutzen, baina jotzen dau, zarrera erostiozu, eta aber zer dan, ez? Deskubritzera, hori dala usteot, ni horrek punkitzen hau geixen. Hemen ez badeu zautzen ez gehiaguten. Ez gehiaguten. Eta, nik uste esfortzu horien bierdala, segero, artista horiek die hortik urtetzen dela jentia, esan nahiot. Ez da inoiz inor jaiotzen ja estadioak betetzen, klaro. Dudi gabe. Eta han badauki oitura hori, jun, eta deskubridu aber nor datorren, eieren dantza, txalo, zoruan moduen, Zenbateko publikoa zenukan, ez dakit bekzelako ezak izan zian, o txikiagoak, aretotan izan zan, nolakoak izan dira? Islandian areto bat izan zan, ez dakit zema pertsonakoa izango zan, 400 pertsonako areto bat izango zan, superareto polit bat, eta izen zan, zoragarrixe jentie, baina jentie, komuniko papelak hartu, eta holan, izen zan kriston guai. Ni Islandian sentidu nintzen, izango nintzen moduen bertakue. Usteotan guena zela nik usteot barru-barruen. Egia esan, oso morena zean goiko izateko, Bueno. Baina, egia esan, bai esaten du Islandian eta oso berezia dela, eta gero tabernetako kontzertuk eta hola oso gertukoak diala, ez da? Eta eskerroneko edi eta gozatzera doi ez, eta gero zorion du, eta dana, disko erosi, eta eske dana. Alemaniatik etorrezan jentie, gu ikustera Islandiara. Arritu ikenaz ni ondino olako jauzakin egiz esat. Hemen anintzen entzuten, eta begi bat hemen ekamen gurin ez dio bota, Berez bota bergendun lehenko, baino lasei, hori nolako jondon, zuk iragatze guzti hori. Hemen ningo trukito bat, hola... Venga, el truko el almendruko. Ez hartu hau naztu nenu, eta hori bazterretik anbotoko jo, eta menito bat emango jo azpin, da lotan elkartuko. Vale. Ordu hemen jau urtu zaigu. Kakaozko mendia. Oso ondo. Ze jarraitu dut, eta zukalde aldetik handa, ze jaten dezu olako biretan, no? Ze gauza topatzen duzu egia esan. Ez da erresa izango, ez da? Beste leku baten zaude, jakiak guztiz desberdinak, taldean ze batzuk moldatuko zean hobeto, besteak esain ondo. Danak ondo. Hori eko guzuertie. Bai. Danak ondo moldatzen gara, asko jateogu. Orduan guk bada espada, ez dakigu nien kontzertu eta gero afaltzeko denporarik edo gongo dan. Ego bada espada aurretik afaldu, eta gero aukeri badaukero berriro.
Hobeto da bibider. Hobeto da bibider, baina pixkat, pasatu gabe. Kontzertuan lehenu ezin dezu, gehiagik janeza, ezta? Ez. Bueno, hobetu, bazterretik botako dugu horrela, bera junda, eta guain, sartu mingaina, behikua pixkat naztu urinakin, eta gero dana nazten hasiko gero. Vale? Oso, honire energia pixkat emango jo, haure, erroskilak eharki doaz, hori ere harki doa. Bueno, ingo duguna da beste erreportai bat ikustea jungo geha, hau ondo elkartu, gero beteko ditu gontzik eta labian sartu, hau eguelta mantateako ditut, eta bitartean jungo geha erreportai bat ikustea. Elika eskolara jungo geha, eta bertan itzingo dugu gaur gastritisai buruz, eta ze jan, da zez, eta holakoak. Guazen bertan. Kaixo Joseba, Eli Gallego naiz, Elika eskolako nutrizionista digestiboa, eta gaurkoan gastritisari buruz hitz egingo dizuet. Gastritisa, urdaieko mukosa geruzan ematen den antura erantzun akutu edo kronikoa izan daiteke. Gehienetan, kronikoa denean ez ditu sintoma askorik eragiten. Gastritisak konponente emozionala oso handia du, eta gehienetan estresarekin zerikusia dauka, baina baita ere helikobakterrarekin, bakterioarekin, kolezistektomia bat egin badizute edo errefluxu biliarra baldin badago, hartutako drogak, alkohola, farmakoak, antibiotikoak edo gaitz autoimmuneak. Sintomak aski ezaguna dira, oinaze epigastrikoa, azetasuna, goiztiarra, betekada sentsazio hori, eta errefluxua dagoenean horri lotutako beste batzuk ere. Adibidez, hemen muki sentsazioa, txantxarra batzuetan, bihotzerrea ere bai. Eta batzuetan pisu galera, nauseak, botaka egitea edo tripa oso gogorra sentitzea. Eta orain elikagaiei buruz arituko gera. Zer gomendatzen dugu gastritisa dagoenean? Adibidez, proteina garbiak, magroak, grasari gabekoak, oilaskoa bezala edo arraitzuria bezala. Hemen daukazuena oloa da, hau ez da gomendatzen, gordina dagoelako, baina horrela, porritx moduan egosita, ez beratuta, gomendagarria da ere bai. Esnekiak, pixka bat polemikoa dira, baina edari vegetala edo jogur vegetalak erabil daitezke, laktosari gabeko esnea ere bai, naiz eta laktosa bakarrik problematikoa ez izan. Hemen duguna da, konpota bada edo sagar errea, horrela ez da gomendatzen, osorik eta azalarekin, baina sukaldatuta, gomendagarria da. Hemen dagoen platanoa, kasu askotan oso gomendagarria da, arandanoak, eta kaltea egiten dizula somatzen ez baduzu, baita ere, kiwia, mandarinak. Oso lagungarria dira ere bai, txia hasiak, baina txia hasiak horrela. Txia hasiak hidratatuta, gordinean kaltegarria izan daiteke. Eta baita ere, hemen duzuen, txikitutako lioa ere bai oso gomendagarria da. Zer dugu gehiago? Arroza. Arroza txuria ere bai, gomendagarria da, integrala ez. Eta, fruitule horren kasuan, egokienak hauek, betiko intxaurrak. Eta ze elikagai saiestu beharko genituen? Gehienetan garrantzia handiagoa du zer sartu behar dugun, kendu behar duguna baino, ze aholku hori oso individuala da, pertsonalizatu beharra dago. Baina gehienetan erreparatu beharko diogu gantzei eta zenbait zuntzei. Zuntz disolba ezinei. Zerk du zuntz disolba ezina? Adibidez, zereal integralek dute zuntz disolba ezina, edo lekaletan dagoen azala, ere bai, zuntz disolba ezina izan daiteke, hasiak hidratatu gabe edo osorik ere bai, zuntz disolba ezinaren iturri handia dira, eta gantzen artean, haragi gorria, estebeteak, arrai urdina kasu batzuetan ere izan daiteke kaltegarria, ia kasu gehienetan, deshidratatutako frutak saiestu behar dira, torrefaktoa den kafea ere bai, pikanteak, janari minak, eta gaztun edariek ere kaltegarriak izan daitezke. Eta sukaldean, saiestu ezazu errebosatzea, brasan egindako janariak, keztutako janaria ere jatea, eta orokorrean prejitzea ere bai, ez da gomendatzen, hau da, grasak gantza gehiago gehitzea, jan behar dugun horri.
Baina, bueno, esan bezala, norberarekiko adaptatu beharra dagoen aholku bat izango litzateke, kasu hontan. Eta ze beste gomendio batzuk eman ditzazkegun? Adibidez, ezkerraldera kalo egin, edo ohea pixka bat altxatzea, burua, baita ere jaten dugunean gutxiago jan, baina ez orokorrean gutxiago jan, baizik eta gehiagotan jan. Urdaia utxik eukitza ez da ideia ona izaten, baragualdiak ez dire bat ere onak gastritisa dugunerako. Baita ere, ez janezotz, ez bero, janariak epelak hartu. Barazkiak gordinak ere ez dire askotan gomendatzen eta kontrolatu behar dira, hobeda sukaldatzea, frutaren kasua ere bai, ikusi dezute, sagar gordina etzela ona, baina bai konpotan, eta estres maila jeistea. Psikoterapia oso lagungarria izan daiteke, eta ariketa fisikoa, nola ez? Bueno, gaurkoz, hau izan da dena, espero dut eman dudan informazioa, gastritesari buruzko informazioa, baliogarria izango zaizuela, eta hemen itxoiten dizuet, Elika Eskolan, hurrengo bat arte. Hau Eli, eta mi esker aholkuengatik. Egia esan zenbat ikasten deun, eta zer jan, nola jan, zagarra hola bai, okonpota inda, eta bestia, eta askotan elikagai berdina, ze desberdintasun dakan, ez da, pixka zukaldatzen badeu, edo ez badain integrala, eta bar. Eskerrik asko, eta hurrena ere hemen egongo gea ikasteko zuen aholkuekin. Besarka da hondi bak, urian jarraitzeko. Hemen indeuna da, ura jarri, baino marian jartzeko txokolate, eta urtutzen juteko. Ingo deuna da, hau, bertara bota, eta dakizue txokolatek, ez du berotu behar txokolatia. Txokolatia pasatzen bada, txokolate probatzen. Piskat. Txokolate pasatzen bada, 55 gradutatikan, bere propiedadek eta zapore galtzen jute. Horregatikan garrantzitsua baino marian suabe. Ez tare fuertegi. Suabe, eta pixka ia urtu duanian, kanpoan guzti urtuko deu. Eta horin behar deuna da, mangatxo baten sartu, eta zegoen izun sartzeko hola. Arko pasteleroko la ibiltzeak sartu. Baino, emongo zu trukito bat, jartzen dugu boltxe hola. Trukito bat, sartzen dugu barruan, buelta eman da, eta hola askoz errexago betetzen dugu. Baina osorik orkabiduko da, ez ez da? Nik uste baiet. Nik uste baiet, bai. Bai, nola gero gorak botako dion, nik uste sartuko dela. Eta ez bada sartzen aldezuna sartu, eta bestia diosio sartuko dion. Vale, eta bestalde... Ai, ama, eharrein dugu. Bueno, ya está, hola. Listo. Hoi garritzko izatea, tak. Eta gehiagitan ateatzen bada, badakizue, kola pixka garri. Bueno, hemen txingo deuna da, hemen vuelta eta vuelta ibili behar geha, esan deuna, bero gehiagi esamateko. Eta ingo jotena dale bai, olio tanto bagota, Hola finago gelditzea, vale? Ondo zoaz, ez da? Ederto noie. Vale. Bueno, hemen txesan deuna olio virgin tanto botako jo, vale? Eta hau, martxan dakau, ezin hobe. Bueno, eta Izaro, a ber, bira hontako kontzertu hipoliten hazin izan da. Egon dia asko politek, niretzako berezik igual negarrein nebana, izen zan jasaldia. Emozionatu zinen guzti. Emozionatu nintzen asko. Zen niretzako Donostia bada hiri bat oso, kutxune. Nik uste igual geixen lagundu nauen, bebai nire... musikalki, eta izen zan pasada bat. Gero izen die batzuk bereziki ungigarri izen zan errenterian emon gendun bat, horeretan, leku ona fabrikan. Ez dakiz ze pasau zan, baina olako magia bat sortu zan publiko guztizan zier, izen zala pasada, baina egixe da, eska inbeste izen die, beti berdine pentsatzeo, eta gero jute jataz atzien gelditzen, baina lehenguek izen zienak Euskalduran da kursaletan oso berezik izen zien, Gabonetakoe... Kursala beti da berezia, egia esan ez da? Bai. Eta adibidez, atzerrian indakotatikan, zin izan da hola bereziena? Igual berezizena nik uste Islandia izen zala, bai. Naiztan New Yorken behoz ondo pasu nuen, eta Texaseko Austin eta Dallas be publiku egon zan oso, ez dakit, patien zuzo iezara eta ez tozu inorrez agutzen da kontzertu oso ezberdine da. Estatu mailako kontzertu batzuk akustikuek emondo guzenak be oso politik izen die, nire adibidez kantatzeko aukera gehiago mote oste akustikoen bagoi ez. Kantau, nahi duzan gustoraua kantau, ahotzak askoz leku geixartzen dau, pixu geixartzen dau, leku txikixe die, batzutan mikrofonoek endu aldozu eta abestu.
Eta orduen die nietzako bereziki harmoniko danako bizi-bizirik eta gertu-gertu oso unkigarrisik egiten di eta publikoekin oso gertu egon. Igual Euskal Herrixen jasaiaua ite jatala, leku handixo badie, baina kanpuen bapatien lortzezu berriro txikitasun hori. Eitezu lehenoko hasieretako oinarreta bezala voltatzen zea eta igual gehiago goxatzen dezu. Bai, begisek itxi, bai, eta kantatzen hasi eta pixkat nirbana hortara jun, ez? Kantatzen. Azkenien da niri gehixen gustatzen jatana kantatzie. Ona. Eta hori dezen dezu, kantatzea gustatzen zaizu, komposatzen dezu, abestik iteituzu, koreografiak, dantza, berezioek, eta hori nundik kantatzen, hori barrutik kantatzen zaizu, edo badakasun norbait laguntza izuna hori danak odeatzen. Oin arte, nik neuk bakarrik egin dut. Eta ikasiot, zuzenien, eiken, behin da berriro, holtza baten. Osa, nietzako superaukera polite da jo alizetie asko, ze horrik esten da, enbigoien direkto. Eta orduen sentitzen nire publikoek askotan gure publikoetan onak. Eiken gaituela pixkat bekau, ez da? Zentzu baten alizeteko garatu gure gaitasunek, zebestela ezin die garatu. Zure nortasuna, zure... Eta super eskertuten horrekin dadidez, jo, oin gozatzeot asko holtzetan, baina asko. Ondo. Eta, adibidez, bira eta gero. Beti esaten deuna artistak esaten zuen, hau bukatu da, baina beti dakazue Patrikan zerbait. Igual bi Patrikatan da dana. Hori. Edo hiru. Nik planak badaukeaz, Patrikak planez beteta, baina bai, gauza berrisek preparau, bebai pixkat distantzia hartu, geratu, beste gauzatzuk ikustera jun, irakurri eguzkitara urten pixkat, ez? Pixkat hartu... Denbora ez dizu uste nolako bira bat azten danean dana bertan hor ustu itezea, ez da? Hortxe, hortara zauz. Bai osasunez, bai denboraz, bai dana, ez? Eta pixkat bai biher da atzera paus horiein beste lan batzuk egin gero urrengorako berriro bete, gozoetatzeko. berriro ustu alizateko. Ez da ustuta iristen bazea, gero ezin dana eman, ez da igual. Ezin hori, orduan da pixkat atzera egin bida, ez dakizema denbora gongo. Nola zoazunekin, behitu hau. Ba, nik uste dut baina hori falta jata. Miazkatzeko, behitu sartzen detornea, ai berrik zen. Hoi abisa bendia zula. Hola zuagarri. Vale. Eta guen, hau emotatzeko. Dale. Hau ez dut inoizein da ilusinio deuket, Ba, behitu, Hemen nola izatena, behitu, bera bertatzen dugu, vale? Eta, behitu, nire gaztatu ingo zu bezala. Garrantzitsua izaten da, hemen nola, baina zuk hemen digan iten baiozu indarra, indar gehiagin behar zaio. Orduan, zeiten dugu, pastelerua, behitu, Lehen da bizi, inberdana da, txikia moztu. Haundia mozten bazu, eta gero txikia nabazu, gaizki, hobeto da txikia, eta haundia nabazu, bukio aldeu berri ze moztu. Hemen egiten dugu moztu, bale? Eta gero egiten detena da, hemen itxi. Hau, hemen eusteko, goraka eskuteko, eta hau, hemendik heldu, hemendik itxi, eta hemen jaiten dio horrela. Ustezu? Orduan, berrize, hemen izten dut, eta hemen asko zindar gutxi inbiar da. Inbiarko bagen duen, goi-goitikan, katxiz lamar asko zindar gehiago inbiarra eta gutxio kontrolatzen dezu, bale? Orduan heldu. Hau, esku txarrakin. Esku txarrakin. Bai. Bale, nire kasuen eskerra. Hori da, eta hor peixko egin ondo, goraka eskuteko. Eta hemen itxi. Beitezu, prrrrt, beste bilatzekin. Zelako txarto, txoin. Mantxo jun, gertu geldiu. Geldiu. Venga, zure kontu, hor dazkazu, hortzoaz, bikain zoaz. Nire ekurtenko die pixkate. Zula zain, nire abesten ikusten baiazu, ikusten zu oso onditen ari zerala, osea. Vale. Bueno, bagoitza berian, ala izatea bizita. Hoxe. Bueno, eta hemen txe, behitu txokolatere, behitu, pinporta pare badazka, eta guain da momentua, berotik endu, eta azkenengo birak hemen eman, eta dena guzti urtutzeko. Hemen geldituko geha, hau esidanak ondo betetzen, labian sartuko ditugu, 25 minutu bihar dia, atea ostian ostuko ditugu, txokolatetik pasa, eta guantxe gatoz platera datzea. Gaur egun badar toda benda. Bat, iru, eta bira. Venga, bagoaz. Txiki, bat, bi, iru, eta bira, eta venga, hau jarri. Hau jarriko ditut hemen ja. Listo dauela. Bueno, Izaro, eta hemen lana bukatzen egeala. Bai. Maiatzan 31. Maiatzan 31. Bizkaiarena, beken, sarrerak jadauz salgai nire webgunean, izaromusic.comen. Eta zazpiretan ateak, 8 irekiko du gaua Olaia Intziartek bere disko berria aurkezten. Eta gero guk, gonbidatu pila batekin, eta Euskal Herriko esango nuke ahotsik ederrentarikuek han egongo diela. Dudik gabe.
Eta bakizue, animatu, ondo pasa, eta betikoa, ez pasa, txintxo ibili, izan da ala, Bai, beti txintxo. Bueno, hemen txagelditzegean gaur egun ikusten, hauek hemen botako ditugu, eta betu ze roskila eta ze donutzen ditugun, Hau da hau, merienda inberdeuna gaurkoan, Edo bazkaldu eta gero postre, guain hasi jaten hauek, Hau edarra, Gazila jan, eta hauek gero ja, oinarriak gaunean, damba, Venga. Ados? Ados. Agur lagunak. Agur.